Errekalehor auzoan, gazteak eta ezain gazteak oraintxe bertan, egia da hasieran orain dela 2 urte hasi zenean gazteen proiektu gisa hasi zen, baina egia da orain pixka bat denetarik dagoela Aretxabaletara joateko proposamena egin zitzaien udaletik, eta beraiek uko egin zioten proposamen horri, 100 pertsona baino gehiago bizi direla kontuan hartu behar da, eta euren esanetan ez da etxebizitza proiektua soilik, baizik eta herritarrak eguneroko jardunaren erdigune bilakatuko dituen auzo justuago bat sortzea edo. Nola ikusten du alkateak Errekalehorreko auzia? Keskarekin, esango dizute, etortu behar dizute, azken finean gu badakigu daramatela ja gutxi gora bera 2 urte Errekalehorren, bere garaian ere joan ginenara, haiekin egotera, eta esatera horre ezin dela egon, badaudela txosten teknikoek esaten dutena oso arriskutsua dela hor bizitzea. Gasteizko udalak izugarrizko inbertsioa egin zuen han bizi ziren auzolagunak beste auzo batzuetara eramateko, eta orain momentu honetan logikoena eta seguruena da hor zegoen markatuta proiektua aurrera ateratzea, hau da, gure asmoa ez da etxe bizitza berriak egitea, ez da egitea pelotazo urbanistiko bat, baizik eta guztiz kontrakoa, hor dago Eraztun Berdea, eta hasierako asmoa bai zen hori, ez da? Bai, hasierakoan bai, baina hori ja aspaldian bertan bera geratu zen, kontuan izan da nola dagoen orain etxe bizitza merkatu hori, ez? Eta alde horretatik ere gure proposamena Errekalehor auzo horretarako da, baratzak egitea eta Eraztun Berdea osatzea hegoaldetik, ez? Ni, pentsa dezaket ere haiek planteatzen duen proiektua oso proiektu interesgarria izan daitekela, eta ni batez ere haiei esan diet, udala ez da etxaia, eta ez da etxaia izan behar da laguna. Eta horrezegatik alternatiba bat proposatu behar dizuegu. Eta hori da hain zuzen ere egin dudana. Haiekin hitz egin, esan igual proiektu hori, zuen bizitza proiektu hori oso interesgarria izan daiteke zuentzako. Gure aldetik ez dugu inolako oztopori jarri nahi, baina ezin da hemen garatu. Ezin da Errekalehorren garatu, segurtasun arazoak direla eta. Eta horrezegatik eskaini nien, Aretxabaleta herrira joatea, hor badaude ere etxe bizitzak, han dauden etxe bizitzak asko sobeto daude, eta badaude ere beste toki batzuk ere baratza jartzeko eta bere proiektu aurrera ateratzeko. Eta hori da gure asmoa lehenengoa behintzat da negoziazio bat sortzea, badago ja, eta aberrea posiblea den adostea haiekin, beste toki bat proiektu hori aurrera ateratzeko, baina kontuan izan behar dute, eta dene jakin behar dute Errekalehorren ezin da bizi, oso arriskutsua delako. Baina gauza bera egin dezakete Aretxabaletan, ez? Eta hor badago nire ustez oso leku egokia eta proposa bere bizitza proiektu aurrera ateratzeko, ez? Eta hori jakin behar dute, eta deno jakin behar dugu, hori izan behar dugu denok argi. Errekalehorren ezin da gehiago bizi. Errekalehorren ezin da gehiago bizi. Horre ezin dela egon, udala ez da etxaia. Ezin da hemen garatu, ezin da Errekalehorren garatu, eta dene jakin behar dute Errekalehorren ezin da bizi. Errekalehorren ezin da gehiago bizi.